Buruan daukazu zuk zerebelo latza, ematen ote dizu egunero laguntza. Biotopada eta beste hainbat gauza, garunaren ondoan daukazu pagotxa. Garunaren azpian dugu erraboia, bizkarrezur barnean sartzen ari dena. Informazio ugari zabaltzen duena, kanpotik etortzen da gure zentzumena. Orduan hori alda gure ezaguna, denbora guztin lana egiten nahi dana. Jo eta sugari da nekatzen garuna, lehertuko ote da gure lagun mina. Guk bigarun ditugu biak oso onak, handi eta txikia dira bigarunak. Buruaren barruan ditu gizakiak, berak zuzentzen ditu gure zentzumenak. Nola laguntzen dio norko txakurrari, eskerra lagun horri nerviosistemari. Beti lagunduko jo zure lagunari, hitzemana izagurta biziri epai. Nerviosistemak du informazioa, gure informazio mentalizazioa. Txorrosteko esan ta txorroskileroa, hartuta txorrostuta informazioa. Guk nerviosistema eta zentzumenak, biak importanteak eta laguntzaileak. Digestioa eta gure arnasketak, gure zerebeloa aibatzen balanak. Gauzak ezagutzeko dugu zentzumena, horietako bada gure usaimena. Batzuten txarrena eta bestetan onera, sugerretik barrura jasotzen duguna. Zara jaten ari da gerezi gorria, eta unaz berriz marru bibixia. Nire amatxorentzat banana horia, aitak nahiago ditu udako sandiak. Leuna naizakarra izan daitekena, pelotan jolasteko erabiltzen dena. Bostatzera bilita egiten duena, zentzumen hau delako gure ukimena. Bi belarri ditugu gauzak entzuteko, batzuk politak dira bestek aspertzeko. Belarrien lanari entzumena deituko, amatxok esaten dit belarrik zaintzeko. Handia txikietatik bereizten diguna, ikusarazten digu alboan duguna. Marraduna den ala ez den marraduna, hau lortzeko behar da begile